Venga, Mario, ¿qué chiva estaba? Ay, ¿cómo ni zainago? Mai carretik jo behar, txenda egon da. Alotzako, Nafarra gara eta Nafarre herritarroi zor zaigun Europako Nafar estatu independentea galdegitera bildu gara hemen. Ez du ameskeriarik eskatzen. Zor zaiguna baino ez baitu errebindikatzen. Nafarroa herri askea zen. Gobernu burua zen. Gorteak, kontseilua eta armada. Imperio goseak eta barruko zetakeriak kalte konpongaitza eragin zion Nafar guztion estatuari. Gaztelarrek hegoaldetik eta frankoek iparraldetik erasotzen zuten etengabe. Gu gipuzkoarrok zera aldarrikatzen dugu. Inoiz Nafarroa izan den lurraldeko biztanle guztiok estatu bakar batean berriro elkartzeko eskubidea. Goierriko eta Tolosaldeko Nafarrak. Estaturen haundikeriak zer gorroto, zer malezi gure zutabe nagusienak bota zituzten lehenbizi. Oh,
Nafar mesue. Goazen masak. Goazen masak. Thank you.